Euskararena hazkunde baten kronika da, eta zigarren inkesta soziolinguistikoak berretsi egiten du hazkundea. Hazkunde hori gainera ez da nola nahikoa, da jarraitua, konstantea, 25, 30 urtetan etengabe goraka egin du Euskarak, gainbera zihoan hizkuntza bat, garai batean debekatua egotera iritsi izana, baina gaur sekula bere bizitzan izan dituen baino hiztun gehiago dituena. Hazkunde hori ez da homogeneoa. Hazkunde hori adin taldeen arabera eta beste parametro batzuetan ere, ba, desberdina da. Hiztunak ere, euskaldunak ere aldatu egin dira. Hain zuzen hazkundearen paradoxa bada hori. Hazten ari gara, batez ere hezkuntza sistemari esker hazten ari gara, baita euskaltegi esker ere, eta ez dugu bakarrik mantentzen euskaldun ginenen kopurua, baizik eta hazten ari gara euskara bigarren hizkuntza gisa eskuratzen dutenen eskutik. Eta horrek guzti horrek dakarzkigu erronka berriak. Erronka berriak nun hain zuzen ere beharrezkoa dugun batetik euskaldun zaharren euskaren erabilera indartzea, sendotzea, trinkotzea, lehen hizkuntza euskara dutenek lehen hizkuntza bezala gordetzeari utz ez dezaioten, eta bestetik hazten eta hazten zorionez, beraiei esker, Euskaldun berri esker ari bai gara hazten, hazten eta hazten ari garen Euskaldun berrien kopuru horri, ba, Euskara erabiltzeko aukerak, giroa, animoa, indarra, bultzada ematea. Horretan daukagu erronka, zen eta Euskarak biziberritzen jarraituko baldin badu sendo, indartsu eta sasoitsu, errezeta badakigu zein den. Erabili, erabili, erabili eta erabili.